Kaixo, gu azken hilabete honetan unibertsuari buruz ikasten egon gea. Aurrena, unibertsua, astroak, Big Banga buruz hitz egingo dizuegu. Bigarren galaxik, izarrak, argi-urtia, eguzki sistema, grabitate indarra, satelitek, asteroidek, meteoritok eta kometai buruz. Hirugarren lurra eta lurra mugimendu, eta laugarren ilargi tendentzia. Existitzen da guzti da unibertsua. Unibertsun dauden astro guzti multzoa eta multzo horre betetzen duen espazioa da. Astroak zeruko berezko gorputzak dira. Hau da, planetak, izarrak, eta pertsona bidalitako gorputz artifizialak ez dira astrok. Big Bang da unibertsuaren sorrerari buruzko teoriaik onartuna. Orain dela 15.000 milioi urte materia guzti puntu bakar batian elkartu olako puntu txiki batian da presioa esker lerketa sortu zen. Materia hori sakabanatzen juntzan, eta sakabanatzen juntakoi elkartzen junta, eta horretatik planetak da sortu dira. Unibertsuaren sorrera buruz bi teoria daude. Edatu eta edatu jarraituko, edatzi utzi eta berriz olako puntu bakar batien elkartu eta lerketa zen. Galaxik izan multzo erraldoiak dira. Gure galaxik ernebideak agizena eta lurrate euskik bere beso batien bere kokota. Galaxik forman bideztean bereztean kiribila, ez zelapen formaka. Barraduna, erditik bi beso batziatzen zizkion da galaxiko botu osko ematean. Irregularra, ez daka forma simetrikoik. Eta eliptikoa, arrotza baten forma. Izarrak berezko argia duten astrok dira. Gehien bat hidrogenoz eta gazoz osatuta daude. Gazak trinkatzen direnean leherketak sortzen dira eta leherketa horietatik beroa eta argia sortzen dira. Euskiak izan makarretan, airek bihatzizkigun beroa eta argi esker bizireagu. Argi-urtia unibertsoko astronautienaren distantzien aldeiak neurtzeko erabiltzean. Argi-urtiak segundoko 300.000 kilometro egiten eta urtean gutxi goraurak 992.000 eta 80.000 kilometro egiten. Eguzki sistema. Eguzki sistemaan dela 4.600.000 urte sortu zen. Gravitatea aldatea astronanak burun orbitatzen zen. Planetak bi multzotan banatzea. Barne planetak dira euskitik gertura darenak, txikinak bianak eta arkaitzez da eta burdinez osatu darenak. Horiek dira Lurra, Merkurio, Marte eta Antizarra. Eta kanpo planetak dira euskitik urrutine darenak, handinak bianak eta gasez da izotez osatu darenak. Horiek dira Urano, Jupiter, Saturno eta Neptuno. Grabitate indarra. Grabitate indarra gorputza handia batek txikiago bati bere barnealderantz egiten dion indarra da. Lurrak grabitate indarra ditu, bestela denok unibertsuan zer moduan. Eguzki sistemaren grabitate indarra ditu, eta ona ez dira gorputzak unibertsuan zer zabatzen edo alkartutzen. Isaac Newton izeneko gizon batek grabitate indarrari buruzko legia idatzi zituen eta zientzilari izan zen. Satelitek planetaren ingurun orbitan ibiltzeian astrok dira.
Lurrak satelite bakarra ziren. Asteroideek planeta txiki bat dira. Hau 1010 kilometroko diametroa editziarra. Jupiter da Merkurioen artean asteroide berriko osatzen da. Asteroideek aurkaite benean harripusketa sortzea. Harripusketa horiek meteorito izatea. Lurra meteorito inguru horta jatzeanean meteoritok atmosferan sartu izarruxo bat ikuste dugu, baina lurra gotzeko desegiritea. Batzutan, handi bat tokatzea eta desegiten kostetxe zaio eta lurra gotzok duen zuruaike, kratere zirenua. Eta zururren gutxo gora bera, 10 kilometratuko zuz. Dinosauro nola desegertu ziren badakizue. Meteorito batek lurra jozun, lurdana zerbait jozan, da orduan euskin aldik etzen nahi hartzen da, landarek eta danak uste dintzian, jateko iketzionez, dinosauruke bai. Hemendik dinosauro txiki batzuke bizibidea, zubelindare, kokodrilok eta eraztik. Kometa, zeru noizian baina gertzean argi distiratxu bidean. Hoietako ezagunena Hale kometa da. 76 urtetik bete zartzean. Eguzkia gera asko urbiltzean nian, goere izotza utzen astea eta hori guztan distiratxu ikusten du. Lurra eguzkitik gertuen dagoen hirugarren kometa da. Lurrean bizia egoteko bi arrazoi daude. Temperatura egokia eta ura egoera likidoan egoten dira. Oxigeno asko duen atmosfera batek inguratzen ditu. Lurra zen gutxikari begiratuta esfera ia perfektua da. Lurrean kanpotikan arkaitzez eta mertalez osatuta dago. Lurra kanpotikan solita dago, baina barrutikan bitiko. Lurra mugimendu ditu. Bada bere burri ematea guztia eta ondako egon bat dugu. Eta, hori erotazioa zen da. Trakazio mugimendu da eguzki buelti emateiola. Eta, hola, 365 egon behar ditu. Baixo bitzean. Eta hola xetan, lurran, hortako 365 ordu berditu. Eta lau urtez behin inbizitio izatea eta 366 ordu izatea eta otxaila bota behatzi egun egitzeko. Lurran horrita hau ez da borobilian, horizontalian, goitikan bera da hau. Lurrak hemen goian jotzen nian, hemen goian da nian, euskik ego hemisferioan jotzen da. Hor udarra izatea eta gutzako ipar. Hemen ipar hemisferioan jotzen eta guretzako uda izatea eta ego hemisferioan udara. Hemen udaber eta udazkena izatea. Dagoen bideo bat utziko. Berriz, harritzen dut. Horaxe gutzako indara. Eta hemen gutzako udaberri da. Hemen uda, azdezagun. Hemen bukau. Eta udazkena zi. Hemen egu aztea eta udazkena zi. Egin dezakezu linterna eta lurrarekin? Ietorri gotea. Hala, goian da eta hau da iparren hemisferioa eta hortaz hemen uda da eta gutzako leku. Eta Mikelek eta ikusten duten orkoak.
Konbidaten bueltima, egulena baita dela azteko guztak. Hola, dutxea. Oain bera kaputea, da, erdi jotzen eta hortaz udaberri udazketa. Izangoa, gutxako udaberri izatea. Hau behian da, ipar hemisferioan jotzen, hau da gurian, da, uda izatea gutxako. Hola, berriz erdi jotzen, da, udaberri eta udazera, gutxako udazketa izango zen. Da, hemen gutxako negu izango zen, hemen jotzen dugu. Ilargik lurra satelite bakana da. Ez dira ezkerrarik. Eguzkin argi islatzen. Ilargik lurra bezala bi mugimendu ditu. Errotazioa eta translazioa. Eta bi mugimendu horiek egiten 28 egun ditu. Baina bere burui gurtia ematen 28. Eta burui gurtia ematen 28. Horak ikusten dugatik berdina. Ilargik zaten. Ilargik bi itxurari behitu eta lau egoeratan da behoratara horretzerean. Ilgora, ilbera, ilbetiara eta ilberria. Eklipsea. Eklipsea lurra, ilargi eta eguzki lerro bat osatuzkatzea dikuten itzala, alkarrikin itzala. Eta hori esplikatzeko bi eklipse mota da, eta hori esplikatzeko esperimentu izan. Eguzki eklipsea... Pixkat altxa dezakezu hemen atzen ez da ikustu. Eguzki eklipsea da ilargi erdin jatzearen, lurra eta eguzkin erdin jatzearen. Orduan eguzkik bultzatzea, eguzkik argi bultatzea, eta ilargik lurra nahumartu zati bat tapa dute. Orduan lurran itzaltzatu gabiltzean. Eta ilargi eklipsea da, bez, lurra jatzean ere. Orduan eguzki lurra ikotzea eta ilargi guztiz tapatzea. Zera, eklipsia dena tapatzen hau osoa dantzen zaio, eta zati bat tapatzen hau batziana. Dale, dagoeku? Dena ulertu duzu? Zer da eklipsia? Esplika berriz. Lurra, ilargik eguzkin lerro bat osatuz jatzea, ez? Eta orduan eguzkik ilargiri jotzeio aurrenak lurrai baino. Eta lurrai itzaltzatu behar ditzaio. Hemen ikustuzue, hola, hemen itzaltzatu ditzaio ilargik tapa ditu lerroa. Eta algero xerote mazan, lurrak ilargi dagoekin egozan da ilargi hor. Eta orduan eguzkik lurrai gogozioan, eta ilargi itzaleta dut zaretzen ikusiko. Eklipsi gertaleke eguardi baten, ez? Igual eguardi baten? Eguardi hona, igual pentsa guztona eguzki dago, eta badaten ilargi erdin jartzen hastea. Ezin da ikusi itxugu ditzen, eta orte bateko handiako batzuk. Ostera itxugu ditzen. Eta tapa hau eta horrexo. Gugo oantxoetatzen bazan, ja iruingo zan. Zati gertatzen bazan, osoa gertatzen bazan hemen, ja iruingo zuen, horrexo. Eta zema denbora irautu gula eklipse bat egin. Zura dela. Hala dituzen. Normalmente. Historia kontatzea bai. Baina dauki batzuk, etxekin
da. Eta orduan apaiz zarta ikusten zuten bazekiten, zentzilari eta bazekiten zuten. Noiz gertako zan Eta orduan esaten zuten apaiz zaio, eta orduan apaizak esaten zuten. Pero esan ez dezuelako, gezki porteo zetelako, gaur arratxaldeko espezio duten, ilundi gaur, libra. Eta orduan denak dutute errezatzen dute zion. Eta ja, setxuk pasatu zaren ere pentsatzen zuten. Ja, errezatzen zuten errezatzen zuten. Eixi zen. Zuek galderekin behar dezuen? Ez zuek galderekin behar zuek? Bai? Hauetatik zein da barraduna? Zeinek bideratzen zuen gravitate indarraren legia? Beste lau galdera. Asko jota. Nola izatea translazio mugimendu? Translazio mugimendu nola iteu? Lurren nola iteu? Bueltak eman da. Goitibera. Goitikabera eta retrobera. Nu segine mobertu zio. Bai, Eta zenbat denboa berdu. Eta lau Ziuren egiten osten! Eta sei ordu. Sei ordu? Bai. Eta lau Eta zeatik lau urtez behin? Bizurtea? Sei bide lau eta lau da, eta hortaz, egun bat gehiago gitzea. Euski eklipsia dana egin jartzea. Erdineo. Da euski eklipsia da honen lurretik ze ikusten da? Baina ze ikustea? Itzalen bali mazaude lurrian ze ikustezu? Euski tapatzeula. Euski izpikatu. Euski izpikatu. Bueno, azkeneko galdera, Euski nola sortu zen? Zer nola zein planetan artean jartzeua, asteroidekua. Asteroideek zein planetan artean osatzeu elekua. Asteroidea da. Bi planeta dira. Eta bestia? Saturno. Mar, Jupiter bat. Marti. Bueno, oso ondo.